torri baino lehenago, espero nuen lagun pile bat itea, eta hortaz aparte ere arrasongi pastea. Eta, bueno, harpatu dutena izan da, espero nena baino aize hobia, ze jendea da arras majoa. Denak nik uste espero ginen gauza iduritzek, horrek ere egiten du gauzek aitzez errexagokoak. Eta, bueno, aigara pasten arras ongi, batugu itentugu joko hauniz eta batugu ekitaldi hauniz. Antiku lausotzuetan. Ni hasi batean pentsatzen askoz gehiago nekatuko nintzara, baina ez, egia esan oso ondo aguantatu eta uste denak pentsatzen genula hola, baina ez. Eta ebai, talde desberdinetan banatzia jende desberdinakin laguntzeu, jende gehiago ezagutzia eta hola. Eta adibidez, nik bidean jende pilo batekin hitz egin dut eta primean pasa dut. Tesorero, beldurgarrian eta amildegi bat daukagu orain. Gure begien aurrean. Zu zara mendia. Goilurretako arima ibiltaria. Zu zara mendia. Olaien gainetik zeru mundara. Gu justo baitera horrela etorri ginen 2021 batean, bakarrik etorri ginen eta apur bat okatzitzaigune egoera hori bizitza. Eta antolaketaletik talde naturala sortzen ditugu gazteak talde referentatuki itzaten eta hor kontuan eukiten da bai lurraldetasuna baita euskararekiko daukaten harremana ere. Eta horrei esker badukate taldetxo bat harremanaketa egiten hasteko. Bueno, nik aipatzea igual, lantalde urdin oso potente eta txukuna dugula, eta lehenengo egun eta aste honi aurre egiteko gure trikimaioak ere baditugula. Azken finean helburua da, hilabete osorako sare osatze hori, guk ere puntadatxo bat ematea sare hori hasiera batean, eraiki dadin. Desagertu denboran. Euskarari dagokionez, espedizioaren errealitatea da, 24 orduak pertsona berdinekin pasatzen ditugula, eta euskararentzako hori bada zer oso positiboa. Bada positiboa arnasgune bat sortzen dugulako. Arnasgune ibiltari hau ez dira soilik hitz polit batzuk. Azken finean errealitate linguistiko desberdinetako jendea batzen dugunean, irtenbide bakarra edo euskaraz aritzea da. Bidez duela pare bat egun, hainbat gaztekarri genituen Ipar Euskal Herritik, 3 probintzietatik, eta haiek azaldu ziguten apur bat zein den euren egoera, bai euren herrietan, euren probintzietan, baita ikasteko orduan edo baxoa pasterako orduan dauzkaten arazoekin ere. Gazte asko ez dira hortaz kontziente horren inguruan hausnartzen, agian eskolaz, hemendik kanpo ere horrekiko zer egiten, eta